Orain dela urte bat hasi ginen konpostaren proiektua lantzen, eta orain proiektu hori buruz hitz egingo dizuegu. Egunero 3 ontzi marroi patiora jaisten ditugu eta eremu desberdinetan kokatzen ditugu. Jangelan postra fruta baldin badago, ontzi marroi handiak frontoira eraman eta han kokatzen ditugu. Jolas garaian, umeak patiora jetxi eta janarien hondakinak ontzi marroietara botatzen dituzte. Adibidez, sagarren zurtoinak, ubaren zurtoinak, platonen azalak, mandarinen azalak. Baina badaude hondakin batzuk ezin direnak bota, adibidez, plastikoak, poteak eta botillak. Astearte arratsaldean, aste osoan bildutako hondakinak baratzera eramaten ditugu. Bertan, eramandako hondakinak boroketako gurasoek egindako konpostontzietara botatzen ditugu. Ontzietan, burdin honekin, bertan bildutako hondakin guztiak aireztatzen ditugu. Baratzen bildutako estolorra konpostadoira bota dugu. Temperatura mantentzeko eta eltxor gandik babesteko. 6 edo 7 hilabete pasa ondoren konposta egina dugu. Orain, baratza elikatzen eta ongarritzen dugu.